Kaixo, Goka! Kaixo, zemuz? Ondo zazu? Ondo, gaur egun intenso eukidet. Naiz. Niago bai. Azuke bai? Nola ba? Beste elkarrizketa bat eukideko. Osea, que goizian eukidezu beste elkarrizketa bat. Ni bigarrengo gaur. Bai. Vale, eta gero badezu besterik? Bai. Hirugarrena. Hirugarrena. Bueno, Goka. Ezkioko bazera. Bai, ezkiokoa naiz. Ezkio dago Gipuzkoa erdian. Goierren, bueno, bai, uste baiet. Urola baiarari dagokio igual, da Zumarra, Urretxu eta mankomunitate horri, baina izatez, erreka nola, hori errekako afluente txiki bat ezkiotik doan, hori uste dakala izena, orduan nik izango nuke Goierriko herri txiki badala, bai. Gaina, TAF, edo, tren alta velozia bakizu, justo estazio handiena bertan jarri digute. Herri txiki batean, Euskal Herriko estazio handiena. Erra. Zeluizua, ez? Bai. Goka aktorea da, baina berrirudik geografia ikasiko genukela zuken. Bai, hori entzun behin, zala ezkiora ni asko jotzen naiz Izazpi mendira, handago mendi batea, ez? Nire etxetikan juten nintzen oinez, eta mendi horta jotzen nintzen. Eta behin, entzun nuen, beste herri batean uste Beizamari izan zala, Beizama eta ezkio arteko zulo bat bezala dau, ez? Dana basoa eta oso etxe eta baserri gutxi daude, eta horri ditze diotela Euskal Herriko bihotza. Euskal Herriko erdia edo justo erdiko puntua izango balitz bezala, eta horri Euskal Herriko bihotza ditze diote. Nik horraino, badakit geografia sortik aurrea ez gehiagi, baina... Goka, aktorea ezagela, esan dugu, eta okurezbeneko asiberriak ezagutu zintugu. Bai, bale. Zergatik asiberriak. Zergatik asiberriak? Zuk ezagutuko ninduzun Asiberriaken gaztea zelako. Porque aurretik egon ginen Goenkalen urte batzuk. Bai. Nik uste nun uste asko dira, ja. Alderantzi zela. Bai. Lehenengo Goenkalen duan. Lehenengo ontzian Barbara Buenaga eta Iban Garate eta Nerea... Bueno, eta gero, behaiek eta gero... Ez, beste bat... Rodríguez. Eta haiek zian Goenkaleko gazteak. Eta haiek pixkat beste historia batzutan, eta Gorka. Bai, eta haiek hasi zianean beste historia batzutan, gu izan ginean bigarrengo gazte hornada edo, ez? Iritsi zana Goenkalea, egin genituen pare bat urte dola, eta proiektu berri bat sortu zen, gazte hoien inguruan sortutako serie bati buruz, eta izan zen Asiberriak. Eta nola, pixkat, mundu hortan Asiberriak ginen, eta gainera Donostian ematen zen trama bat zen, gazteak, beraien esperientzia berritan Donostian, horrek suposatzen duenakin, imagina, 17-18 urteko gazteak, amentillo hori, deskubritzen mundua, deskubritzen zer dan etxetik irtetzeara kanpora jutea, zer dan ze gauza ematean hor inguruan, sozializazio, esperimentazio garai horietan, adolescentzian. Eta horra saltzezian sexua, drogak, eta beste hainbat gai lantzen genitunak seri hortan. Eta nola denetan berriak ginen, nik uste tortikan okurritu zitzaiela guionistei Asiberriak hitza erabiltzea. Zenolako saltoa izan zen Goenkaletik Asiberriak? Neta saltoak danak izan zian, porque imaginau, nik antzerki munduan eta oso gutxi indan egon, zero esango nuke. Eta halako batian casting batea presentau ginen, eta ez gure doaiegatik, baina, igual zerbaitek atentzioa ditu ziren, momentu hartan ondo irten zen zerbaitek, ez dakit nolaiteko konfiantza ematea eman ziren, eta guri aukeratu ziguten, da horien artean besteak, ni baino esperimentatuagoak zian, gehiago biliztean antzerki munduan eta, baina netzak kriston saltoa zen, sekula hori ez egitetik, de repente, telebistan,
gioia ikasita, estenatokia mugitzen ikastea, osetana batea, balio bazan. Eta orduan igartzen da, lehenengo kapitulu bat bilatzen badituzu, ez dakit nun baiten egon goian, igartzea, segula hor ibilitakoaen itzala, ez? Baina gero, bueno, dana bezala, ez? Probatzen eta experimentatzen, ikasten zoaz, ez? Eta gero eta gobeto xio montaltzen ginean. Hasieran kriston saltoa. Eta goenkadetik hasi berriakea, beste salto handi bat. Porque hasieran zan, astean behin bitan grabatzen genuen, eta derrepente gu ginean protagonistak, eta astean 4 edo 5 egunetan grabatzea zan. Orduan zan, egunero etxea jun, guzti hori ikasi, urren egunean, eta nolabaiteko salto desente bat izan zan, ez? Eta gainera, beti esaten dago, hasi berriak, dela saia handia izan zela, pipi, papa, baino kastina, egin zeu kastina, zebezanik ez, osea, kristona izan zen ez. Nik uste eta asmau zutela, en el sentido de jende asko enteratu zan kastin hori, dintzala, ez? Zatikan, nik uste dolako dimensioa zakan kastinik sekula ingabezeola. Ez dakit hartu zuten idea, baina jende pila ez dakit izan zian 2000 pertsona, 2000 eta piko pertsona, Kursalean, Bilbon, asko hori da. Eta, orduan nola baiteko kuriosidade bat piztuko zuen. Zeintzuk izango zian 2000 eta piko hien artean aukeratuak. Gu gutxien artean aukeratuak izan ginean, baina, hori badu meditua, ez? 2000 eta pikoen artean, zerbait berezia erakutsi zuten noiek ere badute meditua, ez da? Eta prozesu guztia. Hartu zituztenak eta ez zituztenak, baina horregon bar da, proba bat, urrengoa, eta, horrek suposatzen du. Eta maila bentzako ez zan, Etzan bat ez da izango, ez, imaginatu. Baina, nik uste epaimaikoak hortan ohituta egongo diala eta bazekitela, nola edo ala, igual zer bilatzen zuten, Eta gainera niko esango nuke, gau egunekin konpagatuta beste gai batzuk zirela eta gauzak gozotasunez egiten zirela, Gaur egune badago goxotasuna, ez da? Beste modu batekoa, beste modu batekoa, baina nik uste garai bakoitza baditula bere gauza positiboak, ez? Baina bizitza edo mundua evoluzionatzen doa. Lehen, mundua erabatea ulertzezan, eta gero esperientziak eman du gaztedia edo jendea edo soziedadea beste realitate batea. Guztet experimentatzen goazela, nik uste bide egokiak izango dala, ez? Eta egia da aldatu dala, eta lehen beste erabatea tratatzen edo biziziala, ez? Gaur egungo gai berdin horiek. De hecho, ni izki naiz enteatzen gaur egungo, nik ikastetxe batean lan iteet, eta sare sozialak, eta horren inguruan dago terminologia eta hitzak, eta erabilera oso txarra naiz. Eta Facebooka dakar lagun bateko, junintzanian atzerria eta hola viaje asko ditut, gustatzen zaitelako viajatzea, eta orduan hola sortu nun kontu hori. Esan ez bezala horren bidez, hitz egingo dut lagunekin, eta porque orduan WhatsApp iketzeon, eta horrela sortu nun Facebookeko kontu hori, helburu horrekin. Baina ni kontrolatu, en plan Twitter eta Instagram, eta naiz bate sare sozialetakoa. Niri beste garai batekoa naiz, nik uste hori dela. Guazen, aiziegaka dugu goizkainak ere ogoritzapen oso onak utziko zizkizunez. Claro, baiet. Nik uste bizitzako esperientzia kurioso eta potentzietako bat izan dela niretzat. Azkenian totalmente arrotza zan medio batian o toki batian, ez? Nola esperientzia horiek eukitzea eta niretzat ondo pasatzea zan, ez? Nautza, esperimentatu, nola etatzen zaiten, nola etzaiten ateatzen, eta gero horren inguruan sortzen da lagun taldea, ez dakit amistade horiek betiko amistade bihurtzeia. Naiz eta egia da urtea pasatzeia, eta askokin ez dakagun harreman hori galduta dakagun, baina berriz elkartze geanean emateu beti da nik ezagutuko bagina bezala, ez? Hori azkenian bizortzeia bizitzan, amistade batzuk, urteak eta urteak, ez? Irauten dutenak, naiz, igual denbora luzean ikusi ez? Horako zerbait sortu zen, ez? Esperientzia politak, ekarri zituen amistade eta oroitzapen politak. Niretzako eta uste dut estentzako ere izan zen. Gauza bat, igual
hanka ezagutzen dut, baina, hortako dago Google Boka. Hospital zentralen egon zinen. Bai, kapitulo bat bi gintun, baina eta bestia pixka darratzen zen, baina denbora luzian grabatzen zen, hemen adibidez kapitulo bat iteko tardatzen genuen guk ez gu 6 ordutan egiten genuen, 6-7 ordutan hemen kapitulo bat grabatzen zen. Eta analdiz, kapituloa grabatzeko, eta gizian 10 egun edo, eta gainean 2 errelebota, eta ordu pila bat eskaintzi zizkioten, grabaketa sekuentzi, o kapitulo batik, eta orduan grabatzeko beste era totalmente desberdin bazan. Baina esperientzia bezala ona, hori bai, egia da, orduan oso, nik gaztetan erdeaz oso gutxinakin, nulako apenas erabiltzen. Gero, hasi berriak eta goenkalen neonene, apenas 0, porque han gainea, bagenezkan euskerako hitzak eta agozkera korregite zigutenak, ez? Eta orduan, azentua eta dana nahiko arraroa zen, ez? Eta erabildi behar geritu hitzak, ez zian bate kalekoak edo ohikoa, bakizu, ETB-ko euskera hori. Eta orduan, euskeraren inguruan, guztia euskeraz, imagina utahun da erdeaz hasi, ez? Eta gogoratzet, kapitulo horren izena zala, ojo por ojo, bai? Baina nik orduan nola, erdeaz apenas erabiltzen nuen, esaten nuen, ojo por rojo, errea supermarkauta, ez? Eta justo zen kapituloko tituloa edo, ez? Orduan, aste guztian, entzute zen ni esaten, ojo por rojo, ojo por rojo. Imaginau, ez? Ostakit hori, nahi arraro dituzitaian. Bakarrik alimintzala kontura aukero, ikusi nun arte, hola esan gotea. Enekin esatezan ojo por rojo, esatezan ojo por ojo, esatezan... Eta, bueno, hola esan nun, ez? Mengo azentuakin esango dugu, ez? Bentsa, ikasi bizten nun, acento ezberdina. Bai, hori bai, Madrideko azentuak eta ez da. Eta beste detaile bat. Gero, orduan, garai hartan, ez, jazkerak ebai desberdina zian. Eta orduan, igual, guten ginen, hippiekin eta palestinoakin, eta hola, ez, eta egia dakean ambiente oso naziola Madriden, baina, karo, egartzen ningun dinetorren. Eta goratze realizadoriak beti izate zitela, jarretxu, ven por aquí. Ez da, ditxura gatik edo kosea, eta horrekin zakan behak nirekin koina, ez? Eta behazan esatezuna, 5-4-3 eta hastezan sekuentzia, ez? Eta hori da guk hemen esaten genuen, 5-4-3, txoiten genuen 2-0 arte kontatzezu zuretzako, eta gero hastezea, ez? Sekuentzia. Han ez zuten hola egiten. Eta kapitulo sekuentzia batean, nahi tokau zitzaidana, apurtu behar genuen hospital guztia, porque burruka bat iten genuen, eta hola, ez? Eta esan beharrean, 5-4-3 nik horren zaineon, esan zuen, motor, eta nik geldi. Eta ni hasi behar nintzen, zerbait iten, da apurtzen hasi behar ginen. Eta nik geldi, orduan besteko jende guztia, hospitaleko jendea, medikoa, eta gizarro, sekuentzio hortan zeuden guztiak hasi zian moitzen, eta nik geldi. Nintzen entera, nik espero nuen 5-4-3 edo lako bat esango zula, nada, motor esan zuen, eta nik geldi. Eta imaginau, jende guztia berea egiten batzuk hasitzen puskatzen eta... Para, jarraitxu, ¿qué ha pasado? ¿Qué ha pasado? Ni, hostia, que no he pillado. Claro, por un kontura honetan, motor esateuela 5-4-3 esan beharrian. Eta, bueno, anekdota pixkat hori izan zen, gero dana jarri berriz, eta sekuentzia berriz hasi behar izan genuen. Imaginau, nire azte hori nola juntan Madriletan. Komunikazio bideabekiko ohitura ezberdina. Bai, claro. Hor despistea, lehenengo... Gogoka, mila izako. Betetzea bat, bilaluko niego musu handia gugariko zera, Nago jende. Agur.